zentzero gugeta lau, hasi genik ia ezagut esperantza hundi zelan amaituko dena, baina, bueno, hemen amaier arte geratuko. Amaituk gara berri gure begien aurrean. Partidua galdu ginen bai, baina Ameriketan fueleko partidu guztiak show badi eta salduko txue zelan funtzionatzen dago. Cheerleader fraternity bandako partidu guztiak mundu guztia horbiltzen da estadiora jokalari pasillo aiteko partidu hasi aurretik, eta baina azten danien jokuak egiten die, DJ badau, musika, kamisetak erregalaten die, danetik egiten da, partidua amaitu arte mundu guztia animetan ibiltzeko atopera. Txamiltxa mezkita ikustera etorri gara. Mezkita honek hiru urte ditu, oza, superberria da. Jaz! Yes. Iluna barra ikustera etorri gara, ze arratsaldeko bostak dira. Eta ordu berdi falta da. Mezkitaren azpian dagoen museora sartu egin gara eta sarrera doakoa da. Oin dela hilabete Perun egote gupiri ukin. Eta nire biziko bidai onenetako bat izan zanez, bideo ontan erakutsi gaizu. Perura gautzio zazpiretan egin nintzen, eta handik lagurdura uretan egon igeritan eta ingurun itxasoko otxu bakarezen. Egun hortan, atzalin autobuse hartu eta Ika iritsi. Ikan, Kainon de los Perdidos egon ginen. Naiz dagoen urik pasatzen zetan, uren indarra ikusteko oso leku gara. Gabaz, Wakatxina desertoa juti iragi genuen. Eta han, lehenengo bugi bat hartu genuen, eta pixkati joan duzanin, oaxi zehagun ginen, eta oso bizta gara ikudieru. Urrengo egunin, gau oso autobusi pasata gero, Cusco aia ginen. Cusco, hile 2500 metrota daun hiri bat da, eta behin jone zen hiri politik. Behin Cusco ontza duela, aktibidade asko iteko aukeria daukezu. Eta lehenengo aktibidadie taier batea jurti zintzen. Hauek josteko arigen lortzeko alpakak ibiltzen zituen. Eta han arguntze duenez, jateko pixkate emateko aukeria ere dukik gero. Arratzaldien, erakutsi ziguen inkak sortu zeben mekanismue gatza lortzeko. Hau oso interesgarri jaitzen zan eta ikusteko ere oso poli. Espero eta asko gustatzea eta bigarren zai geratzen. Bertan, 5000 metrota daun mendi bat eragutzikoet eta nola ez Machu Picchu. Black Friday da, denak ez hautze zuenen famosoi, nekin erosketak itxaldu zatela. Aber zer daun. Etxetik korrikateaga buse galdu behar ginulako, dijo guioateako, zentro komerzial guzti petatu da hola, baina bueno. Bale, momentuz, gauz bat bakarra erosi du, primorren sartu ga eta korrektore bat erosi. A ber, kriston pila ega goiatzen jende guztikin. Eta erabaki du, que vamos a hacer paradita txutxo jateko, eske bida. No te creo. Eta nire pixukideko obligatu ditu soineko, aprobatzea. Eta 10 eurotan da bordun, igual erositez, eta etxen probatu. Horren egin gan primorrea, eta primorren erositen izan da korrektore bat zebukatzen nahi zitzaien. Eta gero ere bai eyeliner bat beltza. Eta gero joan gaitxi emera, hau probatu 8 euron gatik, eske nik soinekoak ez ditu jartzen, hasi que seguro nahi bueltatik. Eta kalendario de adviento azpintzen eroste. Aio! Supermerkatu batera joango gara, hemengo gauza kuriosoak erostera. Patatikas. Amar, 5 euro, hamburguesa bakoitza.
no tiene color rosa, ¿eh? Este momento decepcionante. Chuche, delicia turca, ¿eh? Puslo. Joder, lo que ha costado. Ole, está bueno. Banku batean eserita gaude eta hor atzean Santa Sofia dago. Txokolatezko galletak. Ba, diru. Bueno. Eta hor atzean, mezkita urdina. Haulak maion bat da, eta enrollatu behar da, lentsugarekin. Baika. Gaurkoan Islandian road trip bat ingo dugu kotze horrekin. Nirekin etor gure duzute, guazen ba! Odola zainetan zehar sentitzen dudan bitartean, betikoen bultzada nirekin dagoen bitartean. Datorrena, datorrena, Thanksgiving eguna dela hemen Ameriketan eta normalin familia asuratzen da, baina guk Euskal Herritik urrungo zenez eta beste herrialde batzuetatik urrun beste batzuk, baino duguna da lagun artean Friendsgiving moduko batei eta okatzek eramango dugu bere herriko janari famosuena. Duden ikusiko zuen, zelako adan, hemengo Thanksgiving bat. Guztoko deunera araske, zutak izun bezala aske. Janari mordo batekin amaitu ginen azkenien danok eramandako gauza guztiegaz eta beste maiotait hartu berriz ginen zez ginen kabitzen danok apartamentuen. Baina azkenien elkartutako danok emo ginen eskerra gure ginen guztiagatik eta bertan egon ginen danok pospozik afaltzen eta berbetan. Amerikan egokiten dagoen janari tipiko guztiak, ba, turkey eta olakoak, guk ez ginen zen eukin. Amerikanuak basau zen gurekin, etxera esienak huelta bazte buruen, ba, gure familiakekin egoteko estatuatuen beste puntan dagoelako. Baina, bueno, ospatu ginen gure modura, gure Thanksgiving propioen ginen, eta ederto. Bideo hau nire Peruko viajien bigarren zatile da. Lehenengun, Lima, Ika eta Cusco eragutzen ditun, eta bertan indako aktibitate batzuk, eta oen pasautako bi egun honenak eragutzen ditu. Lehenengo egun hontan montaña 7 koloreseak gure. Hau, 5.000 metrota dago, eta bertan goien daun mendilek 7 kolore erakuste ditu. Naiz da, gu eiago ginen egunin, 6 zen zen. Gora hilotzeko bi modu daude, oinez, eo zaldien. Naiz da zaldien hilota gora nioz dizuen ematen. Mendia hau hilotzeakun peruko animali karakteristikuna ikustu aukeri dago, alpakak, eta ja behin goien zaudela danan kiston bizi daugezu. Eta bigarren egune eta nola ez peruko egunik onena Machu Picchura joan ginen. Machu Picchura joateko furgonetik lahaz izun lekutiken hiru ordu oinezin berdi pasira. Naiz da, pasira hau oso polite da, trena pasatzean bide batetik egitea lako eta ingurun dana naturalez hau zetetaz egola. Behin Machu Picchun azpilen daun irlira jautakun aguaz kalientesea, gaue pasa eta goizin goizo, goizo osiretan Machu Picchura bideaz. Ilotzeko bi aukera daude autobusez eta oinez, eta guk oinez ilotzi irabaki genuen, eta ez da oso bideko gora, baino eskailera asko hilo gara. Machu Picchu gora jautakun badakizu zure bizien egongo zean lekuaren etako baten zaudela. Baina aldi berin ezin dezu burutik kendu nola izen ziren gai inkak ondala urte asko leku hortan olako herri bat sortzen. Welcomein ihauskolan hau akureri. Bueno, Islandira horrendik praktikatzen nabil.
ongi etorri Akureriko Unibertsitatera. Unibertsitatea nahiko txikia da. Guztira 2500 ikasle inguru ditu, baina ez dute dana klaseak presentzialki hartzen. Horregatik batzuetan, barrobotak etortzen dira klasera. Ikasleak nahiko txikiak dira. Baina badaude, baita ere, ikasle berezi batzuk, hala nola ba, konferentziak emateko ikasleak edo ekitaldeak egiteko gelak. Neguan itzuliko na. Badugu baita be, antoki bat. Beti da gara. Ikasteko gelak. Zigarro bat eta ginebra maiz egun horren. Liburutegi bat. Egun horren zai. Ixiltasuna. Eta doainik erabili ditzak egun gimnasio bat. Eta zer esan hemendik ditugun bizak. Ikaragarriak honetan. Neguan itzuliko naiz, beti da garaiz, beti da garaiz. Apa, ba, bueno, gaur kontan, aprobetsatuz kriston eguel ditxarrik jendola tur por mi fakultad, inbaizuez. Zebi deiketen unibertsitatera, fakultadek erakutsuk ezkizuet pixkoat, nerea bateze, barrendik, hola pixkoat, ikusteko, ba, nona inaizten ikasten, da guile kontan. Autobus honek kampus hasiera unuzte izola, oza, veterinariako fakultaden. Bueno, hau nere fakultaden parte bat da, eta ikusten dien hiru blokeoik irakasleen mintegi die. Eta hau dena da nere fakultadea. Bueno, pues básicamente nere fakultadea da sekarral baten plantatu duen harrizar eta zakar bat. Estan neren txiste bat gau hartzerako altxasu parean. Eta bueno, ba, hau da urreneko kuatriontan ere eskola izango dena.